kaldume irakutsi gure duzu dana da, ze egoeratan gauzen dugu, linguistikoki, zein da gure izaera, ze ibilbide eroan dugun, gure zailtasunak, zein da oso, bada oso. Zelan egiten dugun hau gure eran, eta honek karrera izan ondorioak. Gure eskolan, DBH, batxiller, eta lanbide ziketan dauz, hildun dagoen ikasle. Ez oso txikize da, batzutan ondo kabartu, nozen da eta egin dugu. Baina, ikusten mozu ez, sozio linguistikoki oso gune privilegiatu dauz. Oso ikusten euskaldun da, bai ezagutzaretik, eta bai erabileratetik. Eta horrez da ikusten, bai agoien dauzen marra bize, hori zen gaudine, hau eta gazteak bere. Orduan gure inguruko gazte euskaldun dugu. Oso etorki ingitxeteko gure kultura gaztasuna txikize da. Orduan, pentsetaren usala euskaldun dugu gaztasunak esteko leku egokizea. Gure ibilbide hasi zen 2009 garren urtien, ondino HMH esan diseinatu baliko ban, eta hasi genuen batxillerren. Batxillerren hiru ikasgai, lehenengo mailan hiru ikasgai bat hasi ginen, eta urren urtien HMH sortu zenez, ikusi genuen DBH eta batxillerra lotu behar zirela, eta buru belarra sartu ginen. 2012an, ez dakigu zelaik, akordeak unizkortza proiektuen egin behar gintule, gaur hausnak eta interesantiak egon ziren, guk ezken duen euki eredunik, SSR, teoriai, erendendun, eta hausnak eta interesantiak sortu ziren. Interesantiak, bazelan, koordinau izkuntza irakasliek, zer egin euskalduna estan ikasle bat badator gure eskolara, zelan egin mobil eta zelan egin denarrera, zer egin ikasleatik kanpo, zer egin ere instituzionaletan, eta zer egin irakasleok orokorrean. Idez eta 2015an Auskoa proiektua sartzeko erabaki dugu eta horrek eleaniztasunen badizu bat. Eta beko otan garantzia, ze DBH-en arratzaretan eskaintzen dugu zen taierratan balantzen dugu gai ulermena eta klubat dagoelako, besteleraz. Edo series and films, telebizta egin ez ikusteko okera egin dugu ikasliek eta barretan, ez? Datorren urtean dator gure baronka, lanbide ziketako gemera posiko baten, mekanizazioaren, produzioaren, programazioaren bereziki, gure ziklo hau zen industrial lanbide, ingresa zikak azten aziko gara. Gatu remonten ikaskai bat, eta bedara gaiaren horrengoa. Erron kao bizango da ikasli topete, baina, bueno, sasoien, sasoak. Ani. Hizkuntza proiektuen arnaketan, hau 2012 da, eta benetan, dini dutela aditu guztizak hemen entzun eta gero, hori aurretik. Erabak egin du, eta alean dugu jasuta gure programa zinio lagutetan, guztiok izan behar dugu hizkuntza irakasle. Arloko, eta hizkuntza eta guak laro, baina arlokoan profesik. Hizkuntza zein dugu behar dugu. Eta hori izan zen, igual ekarpenik eta garrantzatu nahi dugu behar dugu behar dugu. Zailtasuna, 2012an zerrendatzei etorrean den batzuk, eta honek aukeratu den duzuen honi, eta eskolako beste kide batzuk, ba, antolaketa, nondik hasi klasi prestatzen, eskola inguru nore zeuden, total konbentzen, telean ez tasuneko asunto negaz, eta gero, ba, liburu, testu liburu gari kemiltzen ez, ba, mude, tolako plataformatan dengo guzure apunte eta lan eta tresnak, eta konbentzen esan, batzutan honen eta beste batzutan etzan. Baina gaur egun, ba, gizena entitu dugu, badak egun gure ikasenean, badak egun gure ikasen preparetan, gure egan, txarra gure dutu, gehiulien, eta gauza asko gainditu dugu, baina beste zeritasun batzuk eta beste gauza batzutu paulegu. Orduan, adibidez, dekogu hor, talde heterogeneoak sortu gure, sortuteko behar izan. Agur genean iztasunien, apuntetan nien ikasliek, sortzen abertaren bat, bai apuntetan ez dina, nahiko talde homogenoak izaten dira, nahiko talde batxak izaten dira nahiteko. Eta talde hilorek heterogenez eta direk ez dakik guzela. Hori da dugu zeritasun.
Kanera gure zenbakitzek txikizien dien, besteko goz, lagurien dien, deko goz bi, deko goz zenien. Horren zenbakitzek ezen azeten duguna. Horren, entopu behar gara, talde irenditzen amago oste hori ikasleagaz, eta ez da irenditzen amaregaz, eta bezik eta bereziko batzu, eta bueno, anistazun guzti horregaz, eta ikusten dugu heterogeneoak izan behar direla. Bai, ikusten dugu bai, irenditzen izan behar direla, eta irenditzen praktika erolatiko, hizkuntza kantitate bat eukio behar da, ja ez da, gaitasun komitioa da, hizkuntza eukio behar da, eta batzuk ez dute, eta hor gaz. Gero eskola ingurua badauz gineo beldurrek. Ja, eskola komunitate barruen irakasle izen hartzen ez, maitza direlako, baina guraso batzuk, guraso bat gara, liratxeko ikasleen guraso bat gara, elean ditza ez zan garaikoa, elebidunek asker izena, eta elean ditzen ditzi. Tot nahi nire unien, aituko ente dut. Ai, eta txitaren, danotiz, horrek jarrazko nire besteko notari. Pero pasate dago, malo urteko ikasle, ikasle bai, ikasle ikasle, entusias noitzen lan asatuz. Elean ez da sumera, baina ikusten dara urtetik urtene, beste ikaino behar izan dira, da? Ez da dure. Ez da dure. Gauze di nure, ez da dure. Eta, ez da dure, esaten da, ganera ez da dure ikusten epe lan horreko erretu gara da sunik. Ah, arekin dugu lan bat, nik beste bat, luzia bat ingresez, eta gane gota barriña eta guk, bainoa, hori da ikasle, epe luzera danak ikusten da, epe lagurera ez. Hor dugu guz dugu lehenan bat. Eta irakasleak betu ikiten dugu zalantza kalifikazioa. Plus bat, gehiago kalifikatu bat dugu, bardin, esfortzu zelan kalifikatu bat dugu, gure kalifikazioagaz, los sarrarios komparatibos, bestia, baina, bueno, hau, belean ez da zuen, belean ez da zuen, kanpo de pasetan lan ez bat. Hola. Eta beste barik, bango nasatzen du benetan zeiten dugu, gure estiloa, ezta? Aurten dara nengo aldiz, ea zigarri dagokitu dugu zela ikasgai lehen ez da zuen proiektu osoa, eta mendik aurrera, espero dugu, hola jarraitzen, eta zentretu beste gauza batzutan. Gure era da, hau, hizkuntza trapera integrala egiten dugu, DBH-en, guk hizkuntza trapera bat urreturik ez dugu inoz lan du, nirak idala, eta behin integrala egiten dugu beti. DBH-en irakasten dugu lehenko mailan plastika, bigarrenean musika, hirugarrenean geografia, eta laugarrenean artonazioa science, kultura zientifikoa. Lau mailatan etika, ingles esan aterra dugu. Ingles esan aterra dugu, euskera esan dugu, geokeak eta. Batxilerren dugu IKT, lehenko bigarrenean, kultura zientifikoa, lehen mundu bat ikideko zientzian zekena, eta antorra eta zaltua. Eskola txik izan ez, beti ikasgai guztizek ez da urtetan. Koren arabera, ikasgai izan arabera, hola. Eta dibide moduen, ekarri dut, neuk emoten duten ikasgai dela kultura zientifikoa batxilerren, eta horrein txemoten nagoen gaizu. Dala, egin ez. Ni fizika eta matematikako irakasgai naz. Ez nahi zuzuntzitako irakasgai, naiz eta belean ez ingles ez berbaitin jakin, baina, partako postezulien guztak, ekasartzen bat egin bat dut. Zientzia ez dugu gara, eskuntza gara. Baina, gure estiloa, hau da. Eta hori nena baki dugu beste gaizetan dugu. The universe. Zer lan zen den hemen? Pues, dekretu bakar. Mapping the universe, hori lan, eduki batzuk. Benena, jartera gu beti hartzen dugu, eskuntza kontuan. Publikatzenetan, lantzen dut, ikasten da, specific vocabulary, scientific artikulu statifikoa, aurkezpena egiten, eta kasteretzako historia da, journalism vocabulary. Amen. Ikasleri danak, da ziren batez, begirurako begiantzeko, ez da okuso bukaera da, baina ikasleen egitasunia dietina, batzuk hona bestek, zainoen hona bestek alango duzkoak, emoten zegoen eredu bat. Hor? Ma, ez da behar. Ai, ama, zein datu.
aurretido egin bat, ez dakit zeraitik ez dabean, egitura, artikulu zientifiko bat egiteko onortu behar daren egitura, scaffolding edo andamia jilosikaten montez dako. Eta horrela batera, esan dute bat, artikulotan ingles esinan nire izaten da. On the first hand, on the second hand, hemen, ikandi, esan dute bat. Erabiliko da beze, edo bat, bai eraskure hori da beze, hori produzi duan izate. Eta zelan, eratu dugu opera. Lehenengo, gai guztizek txigo erabera antolatzen dugu eramen. Gaiaren aurkezpen egin dugu. Gaiaren aurkezpen horretan, asaltzen dutzu, zer ikasiko daren, zelan, zer ikasiko daren, zer eta zelan eskatuko jaken, kasunetan, egin beharko daren aurkezpen bat, egin beharko dara artikuluak, eta iztegia lantzen dugu gero, bueno, gero, adukuz partatu behar dugu zen nire bai, erakusten dugu zelan ebaluatuko dugu zen. Zer gurekaren dugu, ze tresna erabiliko dugu, zer, zen bat bat izudeko, dure jakiteko zein da, zein du dien, erroa esaten da dugu, barra ikas dugu. Arbi eta gari, hasi da. Nahiko despistatutu goten dugu, ingresaren, azkenien duen, irugarren eskuntza da. Eta ulertzen maila ona izan berren, eta hori dermatu dugu, ba ez da alegin guztutzen dugu. Gauzak argi itxik dugu, itxik dugu, egun egin izan. Gero, errakete bat, lehen iztegia lantzen dugu gaizgai, eta batzutan, klase barruko guztutza dugu, bai? Baina azkenen goi urtetan itxik dugu, ikedik, ziztabu bier. Honek, gaur egun batzeran dugu zen ikasgai, DBH osoa ibabe behar ez da zunean, eta ez da denak egin behar, duriatxo zorek oso ingles ulermen horiak jasua egia. Ondo moldatzen dira. Produzio duko dara kalidade gehizagoaz edo bitxilagoaz. Ondo moldatzen dira. Ez dira, guagartzen dut behar bat, euskeraz edo gazteleraz moduen, katutan dugu, estopo lagu ikusten behar ez da. Edukiak asatzen dira, esan duten egin kandero balozioa. Zeran ebalotuko dugu mitarri eta zeran ebalotuko dugu egin. Erabatzen dugu, ira ez behar. Mikroproiektua. Mikrobarik aurreko mundiakoak ikastetxekoetan guretien nanoproiektua. Nano, zedek, ariketa bat. Baina proiektu edire, zer eukibarrare, zarrera bat, ikerketa bat, eta produktu. Eta guztetik dago lan ez, ez azeta maitu, azeta maitu, inoetan, inoetan, inoetan. Bat da, azten bago nien universo horiek, egin moda, dimensioen eki universo. Eskatu zu, fosko batiteko, universoa, gure galaxia eta inguruko galaxiaren mapa bat diteko. Klaro, zinta. Inguruko galaxia, laguzki zehatu ezkero, are, garau, baten tamainan, Andromeda dau 2 milioi kilometro da, eskala horrekan. Orduan, posible da, baina osnarketa hori egite interesantia da, universo edo oso zen, zelako handizia da kontu batzeko. Eta orduan bostarra garratu, espero, eta bezik, baina egin gabe ikerketa, deia asko, hori da nire. Beste gauza bat, nire proiektu bat egiten dugunera, Big Mana esaltzen dugunien, bale, universoa uste dugu, baina sortu dela, baina zein da bukatzen da, zer teoria da. Eta hain esaltzen da, hile ikerketa, eta hori, plasmatu behar dabe artikulo zientifikoa. Gero, askotan erabiltzen dugu flip-flops hori edo ikasgaila iraukia ariketa ezberdinetan. Hau, nik teoria, nik izan berre informazioaren molde, batzutan eurien gozten dutzen informazioa eurienetako. Baina oso, eta beti, normalin beti ariketa bat. Bat holan, dara egortzen dara gurean buruek, adizago, denez, bidea ikusi, telefonoa egin edo zenetan. Ba bat da, adibidez, albialon.horretan, eto bat albialon.horretan, Record a postcard with your ideas of life in other planets. Albialon, balago bizitik edo, bakarriko den inozuan, gai alantzeko, aurreti bidatzen dut, podcast bat garretien, ia hori zentzetan da, zero datuk egon da gero, ba bai, baino dugu gure zentzeko, baina aurreti. Energia egin aztertzen dugunean, bideoa aurrekin bideo horiek ikusten dabeizien,
Hizkuntza, bueno, bakoitza beratzen dugu aztertzen dugu, beratu, subtitula, subtitulu, gari, deni ikusteko, zenbat ulertu da ben, harik eta zuet epitiozet, zailatzeko asaltzen duen jeruna, iluna, eurek izagutzen dara, fizetako, dutone, nirena da, bera. Zeran, eurek berraka, zeran, hau, ze, gazien horreko gunean, entzat, ale egin batzuten dabe, eta horrek, motu noste bidea, ikasle bakoitzari, bere, eskafotunia dure emaneak, eko, nik ulertu dugu, nik ulertu dugu bitzi, etxia. Eta beste bat ikun dugunean, zolo batzak estartzen dugu zenien, eskartzen dut zirek, idazteko galdera bat, nahi gole horiena jakin, zeko, bai honetan, egoten dugu oso, askoz galdera bat izan dut, erantzun dut, zera, dakigu, dakigu, zintzen honi dugu, zuzta. Eta duen hori, eta gero, eta gero, pentsetako, galdera honetan, zelan, dakigu, zolo bat zapadoz, bat zapadiek ez pogoz ikusten. Eta, etxan dut zen dira, eta batzuk egiten da, piketan dira egiten da, eta egiten da, eta egiten da, eta txobak egiten da, eta egiten da, eta egiten da, bueno, betiko zera, baina lan nahi dira, karri klasera, eta gero klasen egiten dut da, eta egiten da, eta egiten da, denbora ez da. Beste da, oso batzuk, irakasle bat, nahi kasatzen dut. Batzle gai, konpreso basatzen dut, bat, agun lertuko, espazio denbora, space-time hori, ez da, egiten da, mende bat, ez da, duan, eskajakin da, zer da, nolako gauzatzen. Eskuntzako laguntza guztize, artiko horrek hauzo maten dugu. Eta, aurkezpen egiteko gutuz, honek da honetan eta honetan egiten. Artikulo egiteko lanolan edo erabilea eta historik hauzo nik ematen dugu. Eta bai guztetan zehaku, eta niri bereziki, dirimitzien gaize proiektu, azken proiektu bat egaz. Horretan ditzi du azken zen hau. Kasu honetan, enbidade txibizio, albiztegi bat, baina ez edo zelako albiztegia, enbera da, universori buruzko albizteak emoten da esan albiztegia. Oten, kasi dugune, eda humore zu baten, normalien, liurrek, izten dut, baina klasen ikasi dugune, apetatu gara, da humore esaldez oso no pasetan dabe, eta nire. Orduen, idatzi da gabe, ekiduela, denengo, eta ametakar, kasetaritzako edo telebiztako eskuntza lantzia. Ez da behatiken, lipes, lehen mobilera proposatuna da, nien, kasu dut, kekas. Horten motetzen gure du bat, hau, asko da oso, ikusteko, news, busteit bit, news, anchor, bidean zera batuko da, audioan zera batuko da, eta bat, bai, bai. Eta horten proiektu honetan, iten da aukeratu musika, tal, bidean bini, editatu, eta orkestu. Hemen dekot bideoa, erakutziko zuen zerbizatitzu bat, bale? Ze, oso dut. Hau da honen erortebi, ortegoan kontinio ez da behin, ez dakite, karrauko dan. Gogoak azitzeko zuzu. Bai, nahi astu az da. Konta izu, pitxin, pitxin bat egin, segur, pitxin bat. Bueno, harin gari, kompetentzia apagatik, gantzen diek hilo bat. Bai disiplinartekoak eta zehartakoak, planak eta askotakoak. Gantzian ez dut gula nahi nestero. Disiplinartekoak egin, komunikuntza na eta zientzekoak, baina matematika, teknologia, neskotak bat ikusten dugu zelako, herritartasuna, honorra, atzesten da, izgola eta bera, bueno, dan. Eta ebaluazioa. Zeran egiten du. Zer ebaluatzen dugun, ikasle, zaitasi dabeen, euren proiektua eta horren gara, zer sortu dabe, eta zen lan komunikatu dabe. Horretarako, harin komonaz, lakide guztitzek erabili da beze, autorregulazioa mitu dut zugu, batez ez azierak, horrek seguru hau sortitzen dilako autorregulazioa bat egite, peer-to-peer assessment, hau da, bat akustieri, talde evaluazioa, ondo etorten da, maizan hartu moten dut ganera, bakutxak guztekin darren lan ebaluatuko, niretzako zu lagunan edaztea, netxa izango zan, eta irakaz, eta gero nire ebaluazioa. Nire lan ez ditendu dago dana batzuk, eta batzuk, eta gero aztertu, eta gero nire ditzen zimo, eta aztertu eta gero dut. Eta batzarako erabiltzen dugu, txantiloni batzu, eta rurri batzu. Txantamen ere du batzu, self-assessment, peer assessment form, presentation group, rurri batzu bai, guztetariak asko, hau da proiektua aztertzeko rurrika, artikulua ebaluatzeko rurrika, bai, eta, hona, nahi gure neban, harin, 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 har
gure atera dugu zen ondorio. Egon az astro guztize, klaustro guztize, gazetika behar, ez astro urte lehen iztasunaz, ze aldaketa sumatu duz. Bueno, jaso dutena da, hau. Inglesak eskolan presentzi gehiago dugu, pasillo, kanen zuten da, ze ikasli edekio dut da, irakasle gaine zuzentzeko, irakasle klaseko izkuntza. Ozan gire gaine, bederatzi lugarra maiakoak, euskeraz, matematikako ikasle, euskeraz egin duztien, eta batzi arrelen maiakoak inglesez. Horren, presentzia gara. Honek ekarri dut presentzia hori da, inglesa normala guzeti eskolako parteiro guztizetzako. Lanbide ziketan bebai. Eta erasmus, ikusieroen atzerriko, atzerriak bat egiteko kantitate hori den, dilurra gotutzena, gehitzen da gehitzen doa. Bebai, Auskoako gaz batera, esatu dugu zelako arrazadetan, aleman eta ingreseko, ingreseen auskotasunareko klasie, lanbide ziketako apri parte batzen aleman. Horren, uste da zatera, eurrena guaz. Igan dugu, asko, beti gola gatu zen ikastie, ba, urote, ima izkuntza gaitu da zen duzen. Asko izkuntza gaitu da, egarri dugu, okau lari nuna da, adibide da. Asko apelikak, ima zabatzen duzku, zori, egarri noteko, aukerako, autonomia, noteko duzku, lantzeko lehen espesunen beste da baten. Baina ez, era formalien, antolatu nire aldo guzti, lagore guzti, eta egarra, baina ez formalien, bai, adibidez, kuriosi da, astelen honetan, joanaz, ingresiko irakasle egile emoten da bena josteko taierra. Eta gozien ikasleek ingresez berduetan. Josten, gero lasai baten, duren kojine josten, zain ingresez. Berbitua. Hori da. Eta... Ezo zer importanti guzti, atara gau guzti betatik da, da noge, arloko, eta eskuntzakoak koordinazioak dizio gondara da. Hizkuntzaren eta arloko irakasleen batek. Nik hori scientific article eta presentation rooms ingreseko irakasleek ematen duztez. Edo bera basa duzute atzen dudaz. Gana. Zer gaitik? Ba, berak ematen duztezilako baliabide nire ikasleek produzi duteko, ez da? Eta nire klasien hizkuntza hori be jaso dugu da, oza, gehitu dugu da. Ordu behiz da direla. Orduen, bere ezeko importantzik edeko. Eta... Erabakin dut, lehenbilean dut garen urte horretan, dano garela izkuntza irakasle esponentzialki jazten dugu proiektu. Eze, azkenien frente guztizetatik lantzen dugu komunikazioa, bai? Eta retroalimentu egin da feedbacka jasotu dugu. Izkuntza, kasu honetan ingleskoa zen, euskerakoa zen, gaztelerakoa, emoten da laguntza, beste arloko eskuntzan, erabilik eran, arloko horrek ordu behiz egon diriketan dut eskuntzirik eta barri logoa eskuntzakoak behar jasotzen dut. Feedback hori oso interesantzio da. Eta beste ditari, izteko batzuk, notuak interesan dut, eta eskatik asko.